Berrogeita bost segundotan azalduko dizut nola galdezakezun bizia hiru segundotan. Bai, hiru segundo nahikoak dira hiltzeko. Denbora tarte hori aski da. Hiru, festan ibili ondoren kotxea hartu duzu. Nekatuta zaude, ez duzu ondo ikusten, erreflexu gutxi dituzu. Bi, hori gutxi balitz, euforiko zoaz. Beraz, beharra dina baino abiadura handiagoan. Bat, irratiarekin arreta galdu duzu, eta BUM! Ez egin tontakeriarik. Zure biziak asko zerekeiago balio du. EH Sukarra taldearen abestiak dioen bezala, argi ibili eta burua erabili. Don't be dummy. Zuk ez duzu ordezkorik.